Iritsi da orain gutuna idazteko unea, hitzen erdoila hortzen artean dauka. Haizea osatzen duten 330 emakumeak ahotsa altxatzen dute emakume erailik gabeko etorkizun baten alde. Luka batukak danbor golpe bakoitzarekin emakumeen aurkako indarkeriari ez esaten diogu. Ez da bat gutxiago ere. Azaroaren 25, egun bakarrean oroituari, egutegian gorri zibilaz azpimarratzeko eguna Mordoxka. Azaroaren 25, etxe batean onddoa, bestean kolpea edo oska. Azaroaren 25, norberaren gertukoen zein batean edo bestean emakumeei egindako erasoei nork egin ospa.